Adibidez, Euskadi Gazteako aplikazioa, TVK atera zuen hau indela jabete batzuk, aplikazio hori guk egin gendun, guk garatu gendun, eta beste aplikazio bat, bueno, kasu hortan izan moritzak irratiaren partea ez, irratia, eta gero beste kasu bat, ETB-ren kasuan ebai, izan moritzak ETB iru kanala, marrazki bizidun horiek, tabletean ikusteko aukera ere, ematen duten garapen bat egin gendun. Bioi kasuik agian dira hola ezaugarrienak. Eta gero adibidez daukagu beste kasu bat, ez dakit ezagutzen duzuen Runlock aplikazioa. Dala Behobiako karreran korrikalariei segimentu egiteko aplikazioa. Denbora errealean ikusten duzun dagoen korrikalaria. Horre egiten duguna da kontroleko txiparen bitartez eta algoritmo zail batzun bitartez kalkulatzen dugu nun punetekeen korrikalaria behin kontrol puntutatik pasa daina. Horren, bueno, hori izan edizke hiru aplikazio erabiltzen diena gaur egun. Hor, azkenean oso adiogun berga teknologia nolaka di joan, eta bueno, hor deitzen zaion vigilantzia teknologiko hori oso presentu behar dago egunero. Hoain atatzen edien gadget guztiekin aplikazioa dazkagu, mobilean, baina baita dazkagu ordularian, kamixetak bai hasi dira gauzat berdinak garatzen, telebistan, bueno, oso adi hon berdugu gauzei egin. Eta gero, programazio partean, web plataforma bat sortzen dugunean, berdina, osea, hor daude lenguaia ezberdinak eta guzti hori jakin behar ditugu. Facebookek aldaketa bat egiten duenean, gu enteratzen berdia ze aldaketa dian, eta ze teknologia erabili duten guk hori aplikatzeko dugu gure proiektuetan baita ez. Egia esan, egunero irakurtzen ibili behar gara eta proiektu bat hasi baino lehenago asko irakurri behar dugu, hori ze teknologia erabiliko dugun eta nola soluzionatuko ditugun edo nola emango ditugun gure garapenak, ez? Egia da, oantxe bertan, unibertsitate mailan ematen nahi diala emprendizajeko programa ezberdinak eta hori azkeneko hamar urteetan aldatu da, hobea joan da. Gure garaian etzeon ia ezer edo oso gutxi eta bantxe hori ematen da, eta askotan goten gara gure behitze egitea eta ikasi behiei erakustea baita ez. Erakustea, bueno, behintzak gure kasua botatzea eta erakustea. Horgun beharrezko da, bai, seguro, eta ezkuntzan sartu behar politzaren zuzer dala, ikuste behitz. Gainera, geroz eta aldakorragoa dago merkatua eta bukatzen dezunen, karrera bukatzen dezunen, ibizte zaizu, norri detorrekoa eta esango izula, berekin lan egin nahi, osazurekin lan egin nahi dula, eta listo ez, betiako izango gara. Eta orain dela urte batzuk esaten zen, behin enpresa sortuta, hiru urte pasatzen bat zidan, ja enpresa hori estabilizatuta zegoela, gaur egun ez daula. Gu amargoaz eta amaika garren eristen denean, esango dugu, urrengo gitu dela, amaika garren eristea eta urrengo amailu garren eristea. Horren, zentzu hortan ikustet, kontzeptu guztia garatu egin dela. Eta egia da, oin, unibertsitatetik anateatzen duen jendea, preparatuagoa dagoela, gu bendena baina.